2005eko etorkizuna bildumaren ondorengoa dela esango nuke, ze nere aurreko bi ipuin liburuak, biodiskografiak eta idazten ari dela idazten duen idazlea, gehiago ziren ez bildumak, baizik eta ipuin liburuak, ez ardatz argi batekin, konpaktutasun batekin, gai nahi baldin baduzue batasun batekin, eta hau ez, inon ez, inoiz hau ez, hau alde horretatik bilduma baten bertute eta akats guztiak ditu, ez? Aniztasun tematikoa, narrazio molden ezberdintasuna, luzera handiko eta ez horren handiko ipuinak, gaien ugaritasuna, eta Ibonek esan duen bezala idazlearen ohiko obsesioak, ez? Nik ere igual gaizki kontatu dut, baina niri 37 ipuin ateratzen zaizkit. Baina, bueno, bai, letretakoa naiz, beraz, ez duzu ezertan Iboni baino kasu gutxiago egin behar, gehiago egin behar neri. Eta hori, Ramonek aipatu den bezala, testu bat amaierakoa ez dela hainbeste ipuin bat, baizik eta hausnarke bat, tara bat, edo jolas bat baino, ez nahiz eta azken finean bai izan daiteke ipuin bat ere ez. Eta gero dago kontrazaleko ipuina, oraingoan ez dudana kontatzen hori, ipuin gisa, baizik eta ipuin erdi gisa, berez barruko baten bertsio jibarizatua delako. Beraz, 37 edo 38 eta erdi, izango lirateke guztia, nere kontuen arabera. 37 dira, eh? Bai.